Egunon, arratsaldeon edo gabon. 2010 urtean sortu zenetik, txirrindulariak pauso handiak eman ditu eta oraingoan pauso handi hau aurkeztu nahi dizuegu. Txirrindulariak web saioa. Hemendik aurrera, asteazkenetan bideo labur bat eskura izango duzu euskal txirrindularitzaren pertsona, historia, kontakizun eta barrakoak ezagutzeko. Saioa estreinatzeko modu berena txirrindulariak.com proiektua nola funtzionatzen duen azaltzea da. Esan bezala 2010an sortutako proiektua da hau, eta sortu zenetik euskal txirrindularitza izan du irizpide gisa. Euskal txirrindularitza bultzatzeko helburuarekin hainbat lasterketen bideo laburpenak ekoiztu ditugu. Errepideari gehien bat zuzenduta egon arren, ahal izan den heinean, modalitate guztietako bideoak argitaratuta izan dira, bai ziklo-krosekoak, pistakoak edo mendi bizikletakoak. Aurten gure 6. urtea da, eta gehien bat afizionatu eta junior mailetako lasterketen bideoak ikusi ahal izango dituzue. Baina, beti bezala, beste mailetako lasterketen bideoak ere eskainiko dizkizugu, bai eskola kirolekoak, bai kadetenak, bai profesionalenak. Ja badakizue, jarraitu txirrindulariak.com kirol honen bideo laburpen hoberenak ikusteko, eta orain ere, asteazkenero euskal txirrindularitzaren historia bat ezagutzeko.